Det var det festa. Preparatzen de. Ezerrez eta festa. Ostiraleko bonus traka. Aeka. Nik nahi deta. Ragoi bolarekin hasi ginenok ikasi genuen batua izan zitekela bizia, naturala, edo gehienera ere beste hizkuntza guztiak bezain artifizial edo plastikozkoa. Hala ere, ikasitako ikasgai hau ahaztu genuen denborarekin. Batua estandarrarekin hasteko joera izan dugu, telebistako hizkuntzarekin, orokorrean plastikozko zuen hizkuntzan, zuen telebistan delakoarekin. Formala eida batua, ez omen naturala. Ez du ligatzeko balio, ez du indarrik. Postizo xamarra da. Hala alda. Eta hala bada zergatik. Eta guk badugu aekan, bertan, nahikoa zalantza eta burua uste. Ikaslei nola egin behar diegu. Batuan, euskalkian, hasi berria den ikasleak zein euskara behar du. Batua, zein batu. Etorri gara esan behar aldugu, edo gera aski dugu. Zein entzungai jarri behar dizkiegu. Artifizialki sortutako entzungai didaktikoak, ala beren inguruneko euskaran egindakoak. Posible alda tokiko batua hitz egitea. Ala batua eta euskalkeren artean aukeratu behar dugu. Nola hitz egin beharko lukete gure ikasleek? Telebistan bezala? Guk bezala? Nork bezala? Eta nola idatzi behar dute? Agian hau errazago izan daiteke, batua noski. Bai? Baina nori idazteko ari dira ikasten. Haien anai arrebari edo udaletxeko arduradun bati. Biak baliteke.